Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, ongi etorri bigarren kafera. Gaur, martxoak 18 eta portuak 2 barku. Noiz erori da sabaia eta nola naiz hartu? Bizitzak eraman zaitu, zeneraman lekuraino. Zerua ez dago argi, zerua ez dago laino. Bai, gaur martxoak 18 ditu eta nola ez Olatz Salvadorren ahotsari abestiarekin hasi behar dugu saioa. Gaur martxoak 18 eta portuak 2 barku, noiz erori da sabaia, ta nola ez naiz ohartu, bizitzak eraman zaitu, zen eraman lekuraino, zerua ez dago argi, zerua ez dago laino, hau alak nahi eta hain zabiltza ahol, hau alokatu horrek egin zaitu eguzkiari uluka eta Olatz Salvador atzo Donostian egontzen bere gitarrarekin Palestinako genozidioaren amaiera eskatzeko. Tira, Olatz eta beste milaka lagun. Euskal Herriko 250 kulturgilek baino gehiago egin zuten bat kulturatik genozidioari stop egitasmoarekin. Baita alderdi politiko, sindikatu eta gizarte mugimenduk ere. Manifestazioan zehar dozenaka eskuartze artistiko egin ziren. Esan bezala, Olatz Salvador han izan zen, baina baita Feiki Eldrogas eta Mikel Urdangarin abeslariak, Amets Arzaius, Beñat Gaztelumendi eta Maialen Lujanbio bertsolariak, Malmo eta Maitane Azurmendi ilustratzaileak eta Noe Biana eta Leire Otamendi dantzariak ere. Martxaren bukaeran giza irudi erraldoi bat osatu zuten, manifestariak lurrean etzanda haizearen orrazitik ondarretaraino, gazan hildakoak irudikatzeko. Oso trebezin gatzen hemen ez abatarri nundan zubeterik gizan zailtzia Leki unia mestiak alizan ditzen erriotza begi eta mizi ederrako baten amesten Goizonta Palestinako herri txiki batetan hau batzitzen delarik bere aman besuetan Mende hontako handiak irratzatzen beho piantzen bat arnasan erretzege hela betia Ondeskatitxo gintzazi zurean aia odoletan nula nahirik izatea hortak bizia Oskian ikriestik komprendiko sekulan Nula pito zumedokatzen den kontzetzea unian Eta milaka lagun elkartu ditu dagoeneko korrikak. 900 kilometrotik gora egin ditu dagoeneko lekukoak. Euskal Herrian behintzat. Dakizuen bezala, Euskal Herritik kanpo ere ospatu dutelako. Korrika zer den mundu osoan erakusten segitzen dute Euskaldun eta Euskaltzaleek. Azken orduetan, Estatu Batuetako hiriburu den Washingtonen egin dute lasterketa, non eta Etxezuriaren aurrean, eta Kostarrikako La Fortuna hirian ere bai. Eta une hauetan korrika araban dabil, Urizarra inguruan, gaur iluntzean Gasteizen bueltaka ibiliko da. Epa! Tik-tok, tik-tak, tik-tok Mingainaz, mingaina, mintzairaz, mintzaira Lurrarekin batera, gira eta mira Kukukulu musu, kokokokoriko Euskararen txarea ez da eroriko Mingainaz, mingaina, mintzairaz, mintzaira Hizkuntzak hiztunekin aberasten dira Kukukulu musu, kokokokoriko Korrika gora, korrika bera, euskara gora, euskara bera, gaurko efemeridak aipatzea komeni zaigu. Gaurko egunez jaio baitzen Aitzol, Euskal Pizkundearen bultzatzaile nagusietakoa. Jose Aristimuño Olaso zuen izena eta kazetari, idazle, elizgizon eta ekintzailea izan zen. Tolosan jaio zen 1886ko martxoaren 18an eta Gasteizen apaiztu zen 1922an. Hurrengo hamarkadaren hasieran Euskaltzaleak elkarteko zuzendaria izan zen, 1933an Eldia eta Jakintza aldizkariak sortu zituen. 1936ko frankisten altxamenduan Belokeko abadian errefuxiatu zen Lapurdin. Eta urte hartako urriaren 17an Bilbora bidean zen itsasoz frankistek atxilotu zutenean.
Hernaniko hilerrian fusilatu zuten beste 181 lagunekin batera, agiri ofizialetan espetxean libre utzi zutela esan arren. Eriotz gezurrezkoak, batzuen ezur desagertuak, beste entun baurrezkoak. Ez ditu denak berdin argitzen, historiaren ezkoak. Suarez gero pasatu dira, 80 urtekezkoak. Tabakearen lore bitxiak, erroak fusilezkoak. Eta garai bateko euskaltzale batetik gaur egungo euskaltzale batera. Gaur Uxu Alberdiren urtebetetze eguna da. Euskal idazle eta bertsolaria 1984an jaio zen Elgoibarren. 2005an lortutako idazle gazteentzako igartza bekari esker idatzi zuen lehen liburua, Aulki bat elurretan. 2007an Aulki jokoa ipuin liburua idatzi zuen. 2013an Ebuli giro ipuin bilduma argitaratu zuen eta aurrerago 111 Akademiaren saria jaso zuen Janis Joplin argitaratu zuen. Eta Euskal Abesti askoren letrak ere idatzi ditu. Adibidez... Adibidez, hau. Irtenak, moja txintxoak eta zerrama irtenak. Itxusiak politak, atletak errenak. Konplize ditut eta maite ditut denak. Konplize ditut eta maite ditut denak. Langileak alferrak lanik ez dutenak. Tuntunak mediokreak klaseko lehenak. Alde desegokiak handretxit gorrenak. Konplize ditut eta maite ditut denak. Konplize ditut eta maite ditut denak. Baina musika ipatu dugunez, goazen efemeride musikalekin. Gaurko egunez jaio zen Wilson Pickett, 1960ko hamarraldiko soul abeslaririk ezagunenetako izan zen, Otis Reddinekin batera. The Violiners gospel taldean hasi zen Detroiten eta The Falcons soul taldea aldatu zen 1959an. 60ko hamarkadako lehen urteetako bakarkako lanekin ez zuen arrakasta handirik lortu, baina Atlantic Recordsen sartu zen 1965an eta In the Midnight Hour grabatu zuen. Gerora, klasiko bihurtu zen disko bat Amerikako Estatu Batuetan eta Britainia Handian izugarrizko arrakasta izan zuena. Eta gaurko egunez hiltzen Chuck Berry, Estatu Batuar musikagile, gitarrista eta abeslaria. Rock and rollaren historiako garrantzituenetakoa. Izan ere, estilo hori rhythm bluesa uztartu zituen lehena izan zen. Sweet Little 16 edo Johnny B. Good bezalako klasikoak egin zituen, bere garaiko musika zuri eta beltzaren arteko mugak haustea lortu zuen, eta eragin handia izan zuen gerora, bai gitarristengan, adibidez Keith Richards edo Eric Clapton, eta bai konpositorengan Bob Dylan edo John Lennon, adibidez. Horiek gaurko egunez gertatutakoak, hala ere, astelena da eta kafe makina piztu beharko dugu ezta, erdi lo zaudetela dirudi, bikote? Bai, asteburuan jai eta, orain gaizki, tira Julen, bota gaurko menua. 16 eta 17 mendeetan indarkeria matxistaren arrastoak aztertzen dituen liburu bat idatzi duen Nere Jone Intxaustirekin hitz egingo dugu. Epa! Plize bat hitz joko basati bati, nire izanik ez karteletan, nire izanik ez papeletan, ta esan dezagun argi, ez zarela behar beste egiten ari. Ez esan baiet, ez esan baiet, ez esan baiet. Legedi berriak idatziko ditut azaletan, behintzat idatzi.
Donapeian iznieto dator, eta gure burua ezagutzeko tresnak aurkeztuko dizkigu. Beldur pixka bat ematen dit gaiak, 6 sintoma autoezagutzak behar dugularen adierazle. Horixe izango da jorratuko dugun gaietako bat, eta, ni prest nago, barnera jartzeko. Puri-purian tartea ere izango dugu, telesail eta pelikulen gomendioen tartea. Denetik izango dugu, Irlandan girotutako pelikula romantikoa, Himalaian porteador izan nahi duen gazte estatuatuar baten esperientzia kontatzen duen dokumentala, eta gehiago. Eta korrikaren jarraipena egingo dugu. Gaur iluntzen iritsiko da Gasteizera, hiriburu guztiak zeharkatzeko bide handa korrika, Eta gure lankide June Romateti Barguren handabil, beraz, ea sekotatzen digun. Horixe, esan bezala, gaur martxoak 18 ditu, portuak 2 barku, eta astelena da gu prest gaude, urrengo 2 orduak, zuekin igarotzeko ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Zuekin, Julen Goikoetxea Orbegoza, egunon? Baita zuei ere. Eta zuekin, Aritz Alkubia Tamayo, egunon? Egunon. Eta ni goi hori ezeizarandia nauzue, zuekin hementxe kafe hartzeko presta. Bizitako bizipenak ederrak dira dendenak, naizta gaurkoan aurre hartu duen penak aize politak. Esan bezala egunon guztioi ongietorri bigarren kafera, bigarren kafeak 700 eta 57 saioa du gaur, martxoak 18, goizak 10 eta 18 baita ere, eta ostiralean argitaratutako iritsi zara berriz entzuten ari gara Esti Marquezen single berria. Amaiera ondonengoen joan zinen. Eta Julen kamerarekin lanpetuta dagoenez, Aritzek kontatuko digu zer maite duen gaur. Bale, gaur lapurtuko diot maite duta Iñaki Ruide Bilalbari. Ze, orain eguraldi honekin, nik maite ditut udaberrian agertzen diren lehen loreak, eta zeruak urdinak bilakatzean, nik maite dut udaberria. Eguraldi, eguzkitsua, eta nola jartzen zaren, ez dakit, beste modu baten azten dituz egunak, eta askoz alaiago, eta askoz gustorako gaude, eta udaberria maite dut. Eta laster gainera, datorren ez mendi 2 aste barru ez, ordu aldatuko da, arratsaldeak luzeagoak izango dira, argi gehiago, energia gehiago, bizipoz gehiago. Bai, tope. Tope! Berriz zu behitara, kondenatuak esperantzara, nahi duzunean, etorrita joaten zara. Mendiote Julen arriskatua estilo minimalista, baina gustatu zait. Aritz, ze pasada?
A ber, ze pasa, eske Goiuri, nik uste dut, zu Goiuri imitatzen duzula koreografia, Bai. egunen zer, osea... Bai, nik erabaki dut, hemendik aurrera estilo libran arituko naizela, eta koreografia ja alde batera utzi, eta egunero pauso... Vale. Bai. Pauso berriak, bale, nire bai ingot nire koreografia propia. Hori da, jazta, freestyle. Vale, horreko guneako ingot freestyle. Bueno. Indiok herri izango diot baduela, gaurkoa bere azalbena, sorbaldako mina pixka daukate, eta horrek gora eritzeko eta orduan egin dut egokitu egoerara. Ni ere lesionatuta nabil, baina eskerrak ez den nabaritzen hemen besoekin gora eta bera aritzeko. Baina nahiko txukun ibili gara, nik ez daukat kexarik. Eta Julen, zer maite duzuzuk, dantza egitaz gain? Bai, bereziki. Aurreko batean ere komentatu nuen, Iñaki Artola pilotariaren ingurukoak, herritarra dugu, laguna dugu, eta atzo jokatu zuen, binakako pelota txapelketako finalean sartu edo ez, zehaztuko zuen partida erabaki horra, galdu egin zuen. Egi esan, galdu egin zuen ez da finalean sartu, pena ematen du, baina, txapelketa polita jokatu dute, herrian sortu da, alamoduzko saltxa berezi batez, txapelketaren inguruan, partida garrantzitsuak iritsi ala, jendeak asko komentatzen zuen, berarekin hitz egin ere bai, berare kalean asko ibiltzen da, eta atzo polita izan zen, ze etzegoen ezer hitz egin da eta pentsatuta, baina bera guardian, ez dakit ordu biak eta zerbait aldera edo ordu biterdiak buelta horretan abiatu zen Eibar aldera, eta kalean zegoen jendeak, batematek esan zuen orain dator, eta egin zitzaion alamoduzko pasillo moduko bat, animoak eta emateko, eta, une improvisatu bat izan zen, polita izan zen, eta horrelako gauzak maite ditut. Dirdira diamanteak, txoriak abia eta arnasa amoranteak, ibiltariak bidea. Ni neu ere asteburura begira jarriko naiz, nire maite duta zuekin elkarra banatzeko. Larun batean, izan Inurri elkarteak antolatutako bertso saio musikatuaz gozatzeko aukera izan nuen. Streaming bidez jarraitzen gaitu zua ikusiko duzemen nire kamisetak jartzen duela hil arte bizi, hori delako beraien leloetako bat, zer egin behar dugu, hil egingo gara denok, orduan zer egin behar dugu, hil arte bizi. Kamiseta hau erosi nuen zero dotorea iruditu zitzaidalako, atzean ere badu marrazkio, dena ezin dizuete erakutsi, kontua da. Izugarria izan zela, bertso saio musikatua, zoragarria izan zen, aritu dira, ez da egitzen bat saio egin dituzte dagoeneko, beraz, zuen herrira gerturatzen balin badira, joan eta gozatu eta ikusi eta bota malkoak eta egin irriz, zoragarria izan zen, kontua da, jo zirela, minbizia pairatu duten emakume batzuk, eta haien familiako kide batzuk holtzara, eta beraiek aipatzen zuten, prozesuan nolako izan zen beraientzat, anekdotak kontatzen zituzten, ni joaten nintzenean kimioa jasotzera, gero etxera hueltan autoan musika jartzen nuen eta oihu egiten nuen, edo nik 11 urte nituenean ere amatxori bularreko minbizia diagnostikatu zioten, eta orduan hasi nintzen aitetxorekin sukaldatzen, eta horrelakoak, eta orduan gero lau bertxolarik, gai hoien inguruko bertxoak botatzen zituzen, eta izan zen, hain zoragarria, hainbeste negar egin genuen aretoan geunden guztiok, baina gero hainbeste barra egin genuen, zoragarri izan zela katartikoa, eta horixe, gomendatzen dizu edala, joan ikustera, eta ezin baduzu ikustera joan, sartu Izen Inurri webgunean, eta erosi kamisetak, eta horrela lagundu kausari, eta gaina kamisetak superpolita dira. Aldatzen ez zergatik nire grina, nire herriaren memorian. Eta nola, Dona Peien Iznieto dagoeneko hemen dagoen, berari ere galdetuko diogu, ea berak zen maite duen egun ondo, na? Egun on. Zer modu zaude? Ederki. Ze ondo. Zer maite duzu? Asko maite dut lagunekin zaudenean hitz egiten ez dakit doiz gertatu zaizuen, ni aurrekoan gertatu zitzaidan, eta uste batzutan gertatzen den zerbait dela, lagunekin egon eta kontatzen dezunean zuri gertatzen zaizun zerbait, ez? Ez dakize pentsatzen dudanean, gero beste pentsamendu hau izaten dut, eta lagunek esaten zuela, niri ere bai, eta batean sortzen da, nolabaiteko elkarrizketa bat zeina ematen du beste laguna dagoela zutaz hitz egiten, eta zu berataz, eta momentu horiek asko maite ditut. Oso polita. Bagoaz gure terapia saio kolektiboarekin.
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Mendilero bat zulatuan robi batekin makroproiektu baten amuan gezurra zintzilik. Gure burua ezagutzeko tresnak. Hori omen da, gaur Dona Peieniz Nietorekin landuko dugun gaia. Eta barrura begira jarriko ote gaituen ala ez jakiteko, berari eman barko diogu paso. Dona, azterketa egingo diguzu? Ez Vale. dago azterketarik autoezagutza munduan. Vale. Bakarrik dago, pues prozesu bat. Azkenean hori da autoezagutza. Eta, atzo arratsaldean pentsatzen egon zer ekarri nahi detonera, ez? Eta batean etorri zitzaizkian bi gauza burura, eta gauza horiek ziren formakuntzetan eta terapian erabiltzen ditudan tresna ezberdinak, eta esan emango diogu gorputza honi, eta galdera batekin dator. Ara? Azterketa ez esan duzu, baino galderak bai, bale, ados. Galdera bat erresa ematen dunarren ez dena. Eta galdera da, nola zaude? Epa. Ez zalantzarik gabe, ez da erresa. Ez da erresa. Ez da erresa. Maten du baietz, eta da galdera bat, nik esango nuke ohikoena agian gure bizitzan, ez? Ze moduz, nola zaude, zelan, askotan esate duguna, egunan agian milaka aldiz, milaka igual ez baina, askotan ez, elkartzen garenean norbaitekin, batzuk ez dutena esaten, batzuk ez dutena erantzuten, baina bai da galdera bat oso ezaguna zaiguna, erresa ematen duna, baina ez dena. Eta askotan oso azaletik erantzuten duguna, ez? Kaitxu izan ondo, zura, ondo, agur. Eta askotan beste da, ondo? Hori da, zuzenean. Ondo, ez? Gaizki ez da galdetzen, ez? Egia da. Zer moduz galdetu beharrean? Ondo? Gaizki ez da galdetzen. Galdetu zer moduz eta listo. Egia da. Ondo galdetu ja ematen du baitz esan behar duzula, ez? Egon hartuta daukagula, beti ondo egon behar dugula, eta beste aukerarik ez dagoela, eta... Baina ez da sarretu, Julen. Sarretu, ez? Astelena da, Bai. Astelenak berez du amorro puntu bat. Bale. Ados. Aserretu lasai. Bintzat momentu honetan, onartzen ditugu hemen, emozio guztiak. Aprobetxatu nahi dut, artetxo hau berriz ere galdetzeko, baizuei, entzule guztiei, nola zaude? Eta hartu momentu bat zuentzako, konektatu zure buruarekin, eta galdetu jozu zure buruari, nola nago oraintxe? Saiatu saiesten ondo, gaizki, erantzun hoiek bilatzea, ze ondo esan dugu askotan esatea berez ez dela ezer, funtseskoa ez dago ezer hortan, ez? Edo ondoren barruan, boltsa hortan gauza asko egon daitezke, berdin ez gaizkiaren boltsa hortan, baina gelditu momentu batean, eta galdetu zure buruari nola zauden. Zer egin ezakegu horretarako? Naba ez zue itxi begiak, bestela begiak irekita, baina galdetu jozu zure buruari nola nago. Eta utzi gorputza erantzutea, edo erantzuten galdera horri. Naba ez hitz bat bilatu dezakezu, agian emozio baten hitza dena, edo sentimendu batena, edo agian kolore bat da. Tresna bat, naturako zerbait. Eta saiatu hori ez epaitzen. Etortzen den hori onartu eta kogitu. Zer etortzen zaizue? Pixka bat lotxa ematen du, ez? Kontatzeak. Oso kuriosoa da, ze hasten garenean gure buruarekin konektatzen, askotan lotxa ateratzen da, ostra, nola esango eta hau, ez? Igual etorri zaizu zuaitza hitza. Igual ez dakizu zer esan nahi du, igual berdin digu zer esan nahi du, baino zure barneko zerbait da, ez? Zerbait pertsonala, kutxuna, ez? Zure edo gure xamurtasunarekin
konektatu gaituen zerbait, eta nola azalduko dut hori, ez? Askotan errexagoa da esatea, bai, ondo. Edo, bueno, hementxe, edo egia nahi dezu ez, nola bateko horrelako... Zeterri zaizue? Ba, niri etorri zait burura, nola nahoen pentsatuta Google kalendar bat. Osa, toperaino naholako, hainbeste gauzekin naholako, eta askotan ez dut, nire burua, eta, simaz, niretzako momentu bat libre ukitzeko ez daukaten borarik, eta beti naho, trenean naho, eta Google kalendarra behira nabil, eta milaka gauzarakin nabil, eta horrebe bai, momentu bat, gelditzen zarenean eta pentsateko aukera daukasunean, ni askotan konturatzen naiz, oso, ez dakit estresatua den hitza, baina oso, ez dakit, lanpetuta. Eta horrek bai, afektatzen du neure buruan, eta nire harremanetan, eta nire denbora librean, lanean, unian, hola nabil. Eskerrik asko zintzotasunagatik, ze askotan nola dira asuntoak igual ezin dezuna aldatu, oraintxe bertan egiteko hori egiteko duzulako, igual batzutan aldatu daiteke ezakit, ez dugu aipatzen, ez? Esategu, nola hau ezin dut aldatu, lan askorekin nago eta listo, ez? Ematen du ondokoek ere ezingo dizutela ezer esan. Bueno, pues animo. Edo ni ere berdin nago, edo saiatu lasaitzen egolako gauzak esate ditugu, ez? Baina eskertze dizut, hau asaltzea, ze asaltzen dugunean, ari gara gure barruko, izatearekin edo gauden horrekin konektatzen, asaltzen eta hitza ematea, tokia ematea jada askotan arnasa hartzeko momentu bat. Ezin dugu aldatu, baina bai aldegu horrekin konektatu eta horri toki bat eman. Ordularian area ta Ni zerbait antzekoa gertatzen zait, pixka bat agian muturrerago joan da, ez dudala ezer irudikatzen eta ez zaitela hitzik etortzen, hartzen balin baditut 30 segundu isilik egoteko, 30 segundu horiek betetze zaizkidalako, burura etortze zaidalako egin behar dudan guztia. Eta ez naiz gai, gelditu eta irudikatu itsasoa. Geldituko naiz, inguruko guztiak egongo dira itsasoa irudikatzen, ez, ninago, egin behar dituan 4 bilera buruan, eta gero hau ekarri, eta ez dakizte, aprobetxatzen ditut momentu horiek trampa egiteko eta benetan ez pentsatzeko, ez egiteko ariketa, ze begiak isten balin baditut edo isiltzen balin naiz, etortze zait egin behar guzti hori. Oso estresatuta nago dona. Zua esan dezu. Oso estresatuta dago. Lota jute naiz eta esnatu iten naiz 2 orduro. Komeni da, 2 orduro ez, baina lota june esnatzea komeni da. 2 orduro, oroitzen naizelako, hau egin behar dut. Da horrek ez du esan nahi ez dara, gustora ez zaudela egiten duzunarekin, eta maite ez duzula egiten duzuna, no? Esan dut, maite duzu egiten duzuna, bai, eta gustora zaude, baina... Claro, hor gertatzen da kontu bat, jagorputza, kasu honetan goi aidela esaten ezin dut hau kudeatu nola betez, esnatzen 2 orduro, berez ez da gure fisiologiaren oreka edo nolabait normalean hola ez dezulako lan egiten eta zure osasunaren parte hori ez delako, ez? Orduan hor gorputza dago hitz egiten esaten, bueno, igual behar dut deskantxo bat, saturatuta nago, gauzak ezagit, igual batzutan da tokia ematea eta igual ordu erdiz, 3 orduz, arratsalde batez edo gau batez, hori kudeatzen egotea albaldin bada, ez? Negar batean, lagunekin hitz egiten, masaje bat, korrikateratze egitea atera, margotu, gauzak puskatu etxean, puskatu aldiren gauzak, ez? Kudeatzeko adibidez egunkariak edo horrelako gauzak, ez? Ni beti esatet horrelako tresnak eukitzea etxean, batzutan puskatzeak asko laguntzen digulako estres hori ateatzen. Katakrak egiten dugunean edo oso beteta gaudenean ematen du kudeaketa oso handia egin behar dela, ordu askokoa eta bai batzutan hala da, baina gutxinaka juten baldin badegera nolabait askatzen hor barruan duguna, gutxinaka ere
askatu dugun hori ja kanpoan dago, ez? Nola baita, orduan, bueno, pues kudeaketa txikiak ere egin daitezketa zuk. Esate duzu moduan, askotan, karo, hasten gera betetzen edo estresatuta egoten gustuko ditugun gauzak egiten ditugulako. Baina horrek ez du esan nahi, gustuko ditugun gauza horiek ez digutela, hori, saturatzen edo batzutan sentitzea, ostras, ezin da gehiago, ez? Bueno, nik ere, aipatu diren kontzeptuak gutxi gora bera ez, nire horneko gauz etorri zenean abiadura. Azkar bizi beharra, gaut 1000 gauz egin beharra, eta gero, beste etorri zedana da, alerta moduko zerbait. Lehengo urtean, udarara, uztaila amaierara, iritsi nintzen roskaz oso pasata. Eta beldur puntu bat ematen dit, aurten ez ote zedan berdina pasako. Baina ez dakit horri nola aurre egin. Ez dakit, esan nahi dut. Ez du moduri bilatzen, abiaduraren gurpil horretatik atera, eta momentu baten esateko, onaino. Daukat alerta edo beldur puntu hori, berdina ez ote zaidan pasako. Eta muni horretan hori da nire buruan daukadan. Beldurra, kezka, nola esan. Bueno, hor beldurra oso interesgarria da, zea da esaten, aurrek urtean ez zerun ondo pasa, zaindu zaitez, ez horrela hartu dezakegu. Bueno, aberre gaurko saioan hitz egingo ditugun tresna hoiek agian baliagarriak zaizkizun, ze askotan ez da, edo kudeatzeko era egiten dugu, limiteraino iritsi, muga hortan gelditu, esaten duena, egiten dugu katakrak, esaten dugu, jazta. Baina batzutan, egin daitezke bidean, gauzatxo batzuk, ez iristeko toki horietara. Abiadura egongo da, segurazki zure bizitzan, baina behintzat, abiadura hori kudeatzeko estrategia ezberdinekin, igual, xamurragoa edo egiten zaizun. Aber, guazen bai. Aber. Hace tiempo vengo rebuscando en mis adentros. Dena den, egin degun hau da lehenengo pausoa gure burua ezagutzeko eta zaintzeko. Jakitea nola gauden. Askotan, gauden hori etzaigu gustatzen, ez dugu maite, estresatuta gaudelako, triste, beldurtuta, egoera ez gustoko batean, eta orduan saiatzen gara hori ekiditzen. Ez den nahi konektatu nola nagoen horrekin, ez du nahi sentitu, ez du nahi barrura begiratu, precisamente ez ikusteko, ez sentitzeko dudan hori. Baina ez gertatzen da, hori, barruan dezun hori hor dagola. Eta zure gorputzari da sentitzen. Zuk esaten zuen bezala goiuri, gauetan 2 orduro esnatzen baldin mazia, zure gorputzari da esaten hemen zerbait dago, ez? Askotan igual ez gara nahi inkonstiente, baina gorputza bai sentitzen duna, jasotzen duna eta dakina. Beraz, hori ikustea, horri izena jartzea, hitz batean bada ere, Google Kalendar, abiadura, kolore bat bada ere, gutxinaka horri gerturatzea beharrezkoa da lehenengo gure burua ezagutzeko eta hori kudeatzen jakiteko. Beraz, hau bada pauso bat, agian ez oso atsegina, baina barrura begiaratzeak ez du beti esan nahi kolore arroxaz edo horiz edo ezagit esaten den hau ez. Hortaz egongo den beteta, baina bai eramango gaitula gure burua kudeatzea eta horren ardura hartzea. Bide batez zederra besti hau? Ez nuen ezagutzen? Aurrekoan ezagutu nuen bai. Todo lo que pido. Asko gustatu zait. Eskerrik asko dena, galdera garrantzitsuak ekartzeaz gain, musika ona ere ekartzeagatik gurera. Niretzako gidoia prestatzen dudanean, momentu hori asko goxatzen ez, ze musikarekin asko jolasten dut, eta hartzen den musika ikusten, eta esatet, zerrekin konektatzen hau abesti honek, eta, saiatzen naiz ere, nire altxortxoak ere honeak hartzen. Jarri dezagun. Zenbatetan egiten dugu hau, ez? Nola nago? Oso gutxi. Oso gutxi. Orokorrean batzuk gehiago, batzuk gutxiago, baina ez dugu askotan egiten. Eta goaz, abiadura batean. Bestea da, zer moduz galdetzen digutenean, nor da gorrelako erantzun bat entzuteko preste. Askotan zer moduz galdera oso azalekoa da, eta kortesiazko euraldi ez egitea bezala, ez? Eta zuk ezagun edo lagun batek galdetzen dizu, eta nire kasuan behintzat, batzuei txapa dena sartuko bani, esango lukete, urrengoan ez izu galdetuko.
Claro, nik uste dut jakin behar degula, gizarte kodigo batzu daudela, eta jakin behar degula noiz dan benetako zer moduza, edo noiz dan apazemoz, ez? Esatezu ondo, esatezu eskerrik asko, eta listo, ez? Askotan da, hori, gertutasun keinu bat, eta, kodigo horiek ezagutza importantea da, batzutan egia da, kaixo zer moduz, eta igual pertsona horrek hartzen duzen moduz hori esplaiatzeko moduan, eta ostra, ez dan momentua, ez? Nik uste igual izan gaitezkela horren arduradun ere bai, batzutan ez, baino gehiago da zenbatetan egiten dugu hau gure buruarekin, ostera dona nola nago, ez? Esnatu eta nola nago. Honea sartu baino lehen, nola sartzen naiz, ez? Zer ekartzen ez honera oso garrantzitsua da. Eta ez digu 10 segundo baino gehiago hartuko. Badugu gehiago hartu ditzazkegu, noski. Baina nik askotan proposatzen dut egunean 3. Hori joa lehenengo tresna. Ara? Egunean 3, gozaltzen baldin badezue, gozarian, bazkaltzen baldin badezue bazkarian, eta afaltzen baldin badezue afarian. Esatet, hau normalean pertsona gehienak gozaldu, bazkaldu edo afaldu egiten dugu. Batzuk ez, ni adibidez ez dugu gozaltzen, baina hartze ratotxo hori kafetxo bat hartzeko, hori den ere gozaria, berez jendeak ez du hartzen gozari bezala, niretzako hori gozaria da. Eta hartzen dut, ordenagailuarekin, lanak egiteko, ikasteko momentu hori, eta hori baino lehen, kafea egiten ari den bitartean, nola nago, nola esnatu naiz. Ez? Gorputza nekatuta burua dakat ja a full, ez? Edo gaur gogotsunago, gaur urdina, gaur grisa. Epaitu gabe, jakiteko, ze nik askotan azaltzen dut hau hitzaldietan, formakuntzetan eta terapian, gudakagula foko bat barruan, ez? Edo foko bat bezala funtzionatzen dagula. Foko hori kanporaka egon daiteke begira, edo barruraka. Normalean dugu kanporaka, edo hori kasi egin dugu, ez? Kanporaka egotea nola dago, nire inguruan jakiteko nola funtzionatu. Baina foko hori ere badaka aukera barruraka juteko. Hau da, jakiteko ni nola nagoen, ni nola funtzionatzeko, erabakiak hartzeko nola baitez. Eta mugimendu hori lantzea importantea da. Hau da, kanporaka orokorrean badakigu, jartzen eta badakigu hori mantentzen, baina barruraka askotan ahaztu egiten zaigu. Normalean gaudelako pendiente jendeataz, kanpoaz eta ez gutaz. Orokorrean esaten dut. Orokortzen ari naiz, baina nire inguruan, ikasi dudanagatik, ikusten dut hor patroi badagola, eta ez naiz bakarra hor aditu asko gaude, ontaz hitz egiten. Beraz, olako galderek, olako gauza sinpleak direnak berez, egin ditzazkegunak, ez ditugunak 3 master egin beharra egiteko, ez? Gure buruari bazkaltzen dugun bitartean edo bazkaldu baino lehen esan, nola nator bazkaltzera, ez? Kolore bat, pum, jazta. Eta bazkaltzen jarraitu, eta gure egunerokoarekin jarraitu. Ez dugu hor meditazio luze bat egin behar, edo salud al sol, edo ez dakiz zer. Ez, da, bakarrik galdetzea nola nago hemen eta orain, kolore bat. Kolore batekin oso sinplea da hasteko, animali batekin, eguraldiaren meteorologiarekin, adibidez. Gero, jarri ditzazkegu hor emozioen izenak, sentimenduak, afektuak eta bar. Kolorearen arira, goratu naiz, existitzen zala, nik ja ez dut erabiltzen, baina bazegoen aplikazio bat, ez da jartzeko koloreetan pixel bezala, nola sentitzen zinen, egun bakoitzak, baten zizun aukera, kolore bat jartzeko, ez dakit, gorritik berdera, ez da, zegoen hor kolore gama bat, eta ni neukan, eta jartzen zizun, zegoen kuadrotxo bat, idazteko nola sentitzen zinen, eta emozio batzuk, zuk aukeratzeko, eta jartzen zenion egunari kolore bat. Eta gero, bazenukan aukera ikusteko, ez dakit, kalendario muko bat izango balitz bezala, eta ikusten zenuen nola joan den astea, eta nola joan den iatea, nola joan den urte osoa, eta ikusten zuen urte osoa kolorez margotuta, eta oso interesgarria zen, eta nahi beti, eguneko, azkeneko 5 minututan, beti lokartu baino lehen betetzen nuen, eta hori gogoratu nahi sortaz, eta oso interesgarria iruditzen zitzaidan, eta hor dago aukera beba. Begira, ez nuen ezagutzen, claro. Pixels, in pixels, olako eso eserditzen. Gustatzen zait, oso interesgarria da. Eta askotan, gaur egun, mobila nola beti daramagu, eta aplikazioen bitartez gauza asko egiten ditugun, olako aplikazio bat, batzutan lagungarria izan daiteke, gero dago jendea igual hori nahi duela egin eguneroko batean, kuaderno batean, baina ze horrek ja egiten digu nolabait hortara jartzea.
Eta azkenean berdina da barruko foko hori, edo gure foko hori barrura jartzea. Ostra, nola egon naiz gaur? Ere egin daiteke, gaua partean edo egunaren amaieran, pixkat ikusteko balen, nolakoa izan den ere eguna gaur, ez? Hor hasten gera autoezagutza hori egiten, eta oso interesgarria da hori egitea. Bitxi iruditzen zait, aipatzen genuen ez, oso gutxitan egiten diogula gure buruari galdera hau, eta hala ere, bitxia da bai, ze iruditzen zait, gaur egun inoiz baino gehiago lantzen dela, agian marketing hutsa da, baina inoiz eta aukera gehiago daudela hau lantzeko. Hau da, ni liburu dendara batera joaten naiz eta gaur egun autoezagutzako sekzioa, edo autolaguntzako sekzioa, duela 10 urte baino asko handiagoa da. Mugikorreko aplikazioak baita, aipatzen genuen aplikazio, badaude geroz eta aplikazio gehiago zure eguneroko modura edo gero zure sentimentuak irudikatzeko, eta iruditzen zait badagoela ez moda aldetik, moda bat izango balitz bezala autoezagutzako goraipatzeko, baina gero benetan ez dela erreflejatzen errealitatean, ez dela egiten. Azkenean bizigea gizarte oso kontsumista batean, eta autoezagutza hori orain ere erabiltzen dugu horrela, kontsumo moduan. Irakurtzen ditugu liburuak, ditugu aplikazioak, baina behar dugu sentitu, behar dugu jaso, behar dugu denbora tarte bat eta prozesu bat. Autoezagutza prozesu bat da, edo prozesu baten batekin egiten dugun esploratzeko eta gure burua ulertzeko, prozesu hori edo tresna horiek, eskuratzea gure emozioak, sinismenak, balioak, defektuak, motivazioak, horien guztiaren kontzientzia hartzea da autoezagutzaren prozesua, ez? Eta gure nortasunari eta bizitzako helburuei buruzko argitasuna edo informazioa lortzen dugu horrekin. Beraz, hori ezin da kontsumitu, hori egin behar da jaso. Eta egin behar da egon horrekin eta sartu, ez? Piztina horretara sartu bargera, ez? Ze askotan orain da kontsumitu ezazu autoezagutzea. Egin formakuntza hau, hartu liburu hau, hartu tetxai ezakizer, baina horrek ez du egiten zuk zure burua ezagutzea. Zuk zure burua ezagutzeko gelditu hartzea, eta barruraka begiratu, eta horrekin konektatu, eta prozesu horretako pauso txikitxoak egin. Eskotan ez da zer egiten dugu, baizik eta nola egiten dugun hori, ze kontzientziarekin. Eta kontzientzia baldima dago, askotan zerbait txikiarekin egin dezakegu autoezagutza prozesu hori, edo prozesuaren parte bat, eta ez ditugu hainbeste gauza edo tresna behar. Hemen galdetzen dute, txatean berriro aplikazioaren izena esan dezakegun berriro. Nola zen? Pues justo ari naiz bilatzen, nik erabiltzen nuenean GR in Pixels deitzen zen, baina oin behiratut, eta da bakarrik Pixels. Eta dauka simbolotxo bat 3 kolorekin. Izango balitze, kesito batzu mogukoa. Vale, Pixels. Eta galdetzen dute, Dona, ea ezagutzen duzun Paul Gilberten 3 koloretako sistema, gorria, berdea eta urdina. Ea hori ezagutzen duzun eta ea zeiru bitzen zaizun. Emozioen inguruan? Ez dut ezagutzen. Ez esango nuke ez. Baina apuntatzen dut eta guzkusiatuko dut. Perfecto. Hala, etxeko lanak jarri dizkiogu gure andereñoari. Bai, ni asko gustatzen zait. Zertarako balio du autoezagutzak? Askotan, ez dakit gertatu zaizuen zuei edo jaso ez zuen ingurutik, hola baiteko esaldi hau, ez? Nola ez dut ezagutuko nik nere burua? Nik baino hobeto ez nau inor ezagutzen, ez? Eta nik beti zalantza jartzen diot horriz, esaten ari nintzen moduan, orokorrean, gure bizitzan ikasten dugu foko hori kanpora egotea, ez? Orduan, zer egiten dugu asko fijatu bestean olakoa den. Nik orain esaten bai duzuet, maitetu behar dezue X persona, ez? Ez dezuena ezagutzen. Esango zenute, berdona, ez dut ezagutzen. Ezagutu barko nuke pertsona hori maitatzeko. Gure buruarekin berdina gertatzen da.
eta nola askotan gauden bestei begira nolakoak diren, ze gustatzen zaien, noiz egiten duten parre, noiz negar, hitz bat esan, edo esaldi bat esan eta alboko iskinera begiratu du, edo bere gorputza giratu egin du, gauza horietan gure gorputza eta gure ez konstientea askotan fijatzen da. Horrek, ematen digulako informazio pilo bat, gu pertsona horretara edo ingurunera egokitzeko, eta hori da bizirauteko prozesu bat. Eta beharrezkoa dena. Eta hori egin behar dugu ere barruraka. Egin behar dugu, ostera, zerren aurrean egiten dut negar, zerren aurrean zirrara sentitzen dut, nola nago orain, saturatuta nagonean zer egiten dut, oso pozik nagonean nola jokatzen dut, hori egitea funtseskoa da gure burua lehenengo ezagutzeko, horren kontzientzia hartzeko eta automatikoki ez funtzionatzeko, eta bestetik gure burua maitatzeko. Kanporaka egiten dugun prozesu hori, barruraka egitea behar dugu. Horrek beti zalantzak sortzen dizkit. Askotan aipatzen den zuk zure burua maitatu behar duzu, norbaitek maita zaitzan, eta sortzen dizkit nire kezkak, eta ez dakit eguneko egunean ados nagoen horrekin. Zure burua ezagutu behar duzu, bai, horrekin ados, zure burua maitatu behar duzu, beste norbaitek maita dezan, zuk ez baduzu zure burua maitatzen ez du zaitu beste inork maitatuko. Iruditu zait ikusi ditu dalako inguruan, bikote batek nola lagundu duen beste, bere bikotea elkar maitatzen, edo bere burua maitatzen, eta nola ikusi ditut pertsonak ikasten euren burua nola maitatu eta ondo maitatzen, bikote batek auspotuta edo lagunduta, ez? Eta bikote horrek maite zuen besteak bere burua maitatu aurretik. Autoezagutza prozesuak ez dira beti izan behar oso konstiente egiten ditugun prozesuak. Holako kasuetan, izaki soziala gera eta gure ingurukoak gure bidean bide laguntzen gaituzte denbora guztian. Ze gertatzen da, ni baldin banago oso itxita, eta ez nago prest nire burua entzuteko ondokoak esaten didan hori eta transmititzen didan hori benetan ikusteko eta sentitzeko ez banago irekia, hor gertatzen da nik ezin dudala jaso, nik barruan ez dudana. Ni baldin banago jodona ez dezu ezertarako balio, hori baldin badakat buruan, ez dut ezertarako balio, oso pertsona gaiztoa naiz, beti dena gaizki egiten dut, hori baldin badakat mantra bezala benetan, hori sinesten baldin badet, oso zaila egingo zait, kanpotik jasotzen dudan begirune ederra, xamurra, esaten diaten andona zoragarria zea, ez de sinistuko. Eta esan dugu, eskerrik asko, baina gero jungo eta esan dugu, edo olako gauzak zeina benetan ez de sinistuko. Irekita baldin banago pixka bat, askotan hori harremanekin gertatzen da, eskerrak harremanak ditugun eta eskerrak irekita gauden harreman horietara. Bikotekoak, lagunartekoak, bizilagunarekin, atzo gertatu denarekin, Donostin, horrek irekitzen gaitu ere bai, eta horrek erakusteko aukera zabaltzen digu, baino gu baldin gaude prest. Pertsona hori, zuk aipatzen dezuna goi hori, segurazki oso itxita egongo balitz ez luke prozesu hori egingo. Hor egonda bere partetik zerbait. Agian ez konstientea, baino segurazki egonda bere partetik zerbait. Orduan, niretzako hortik handi joa. Baino bai, ez da, autoezagutza prozesua ez da bakarrik egiten dugun prozesu bat. Ez da, ni joa mendipunta batera, ni nire buruarekin eta hor ez. Naiz eta bakarrik egin gero praktikan ez badugu jartzen jendearekin, zu ezertarako balio. Ze izaki soziala gera, harremanak behar ditugu eta interdependientea gera. Eta hau oso garrantzitsua da kontuan hartzen. Beste tresna batzuk. Bota. Ze bestela pasako zaigu denbora, eta azten gara hemen filosofiatzen oso garrantzitsua dena, baina nahi dizkizuet behintzat bi tresnatxo gehiago bota. Esan dugu bezala, galdetu gure buruari nola gauden. Nik esatet bazkal ordutan, ze nola jan egiten dugu, ja gelditzen garela momentu batean plater batekin, aukera ona da, baina bestela ohera juten garenean, ez? Dutxatzen gaudenean, alako momentuetan zeina gure bizitzari stop bat ematen diogun, momentu horietan interesgarria da.
nik ere asko erabiltzen dut leku batetik bestera ni joanean adibidez, orain etxetik nator, honea sartu baino lehen, ez, furgonetan nator esaten, bale, dona, nola zoaz, zer ekartzen dezu bigarren kafera, orain ni joa terapia saio bat egitera, zer ekartzen dut onera, ez, eta pixkat kontzientzia hori, lantzen joan gaitezke. Bestea, oso simplea den berez ere ariketa da eskaner emozional bat egitea. Vale? Hartu itzazkegu minutu bat edo 30. Vale? Hor, nahi degun denbora, baino minutu batean edo minutu erdian egin daiteken zerbait da. Esertzen geha, zuti gaudelarik, etzanda, nahi deguna, baino egiten dugu burutik. Oinetara, eskaner bat izango bagina bezala, gure foko hori nola gauden. Nola dago nere burua, nola dago fisikoki egin dezakegu, vale, nola dago nere gorputza, tentsioan gaude askotan kontuatzen naiz ni joala zerregongo balitzu ez dela hola, eta luzatu aurpegia, ez? Edo hemen tentsioa sorbaldetan, edo pentsamendua asko gaudenean ere burua asko jotzen du tentsionatzea, pixkat eskaner horrekin goaz ikusten gure gorputza fisikoki nola dagoen. Taupadak nola ditugun, askotan abdomena ere kontraituta dugun, bizkarrezurra, gure aldakak, ez? Nola gauden pelbisak aurrera edo atzera, gure hankak tentsionatuta dauden edo ez, eta gure oinak eserita baldima gaude nola dauden, ez? Lurrean ditut jarrita edo puntak ditut jarrita, galbo batera, bestera, fijatzea. Ikusiko dugu tresna hauek pasatzen direla ez epaiagatik. Oso garrantzitsua da ez epaitza, ez eta horrela nago, eta listo, eta behar badegu zerbait fisikoki moldatu, hori, aurpegia baldin badakagu kontraitu eta zerregongo bagina bezala, luzatzea ez, edo tentsioa baldin badakagu besoetan, ere, askatzea. Eta hortik aratago, pasagaitezke pixkat emozionalki begiratzea, non dago metatuta nire energia emozionala, ez? Askotan nik nire tripan edo bularraldean jartzen zait, da energia emozionala horrera dijoa. Zer da? Askotan jakin dezaket estresa dela, antxitatea, urduritasuna, emozioa, tristura, baina beste askotan agian ez dakit. Baina badakit hor dagoela, orduan egiten eta arnasa bidali horretara, eta listo. Minutu erdian egin daiteke, edo 30 minututan behar dugun denbora, baina da, nolabait, fijatzea gorputza fisikoki nola dagoen, eta emozionalki edo energetikoki ere hor, zer edo nola dagoen gorputz hori. So why don't we go? Eta pixkat sakonago nahi baldin badugu, egin dezakegu horrekin batera gure mapa emozionala. Ez dakit noiz baita hemen aipatu dudan. Mapa emozionala? Mapa emozionala. Mapa da territorio batean dagoen ordena nola baita esateko, ez? Gure territorioa da gure gorputza. Orduan hartu dezakegu horri bat eta marraztu gorputzaren silueta. Nahi dugun bezala, egin dezakegu oso anatomikoa edo egin dezakegu borobil batekin. Edo zirriborro batekin. Eta hor, marrazgotu dezakegu gure siluetaren barruan nola aurkitzen gara orain, nola sentitzen gara orain. Kolore ezberdinekin, forma ezberdinekin, berriz ere hau epaitu gabe. Venga, pues orain esango nuke, honela sentitzen naizela. Listo, punto. Ze horrekin ari gara berriz ere, barruko foko hori lantzen, indartzen, eta gaitasun horiek nolabait garatzen. Honekin batera, hauek dira tresnatxo batzuk, erraixak izan daitezkenak edo hasteko ez degula ezer behar nolabait, azkenengoa egiteko behar dugu paper bat eta koloreak, eta listo. Eta noski ere, beti aipatu nahiko nuke formakuntzak, gure burua autoezagutzeko formakuntza ezberdinak edo terapiak, horretarako bideratuta daudela eta prozesu horietan laguntzen digutenak. Interesgarria, dena. Niretzako autoezagutzaren mundua oso interesgarria da, hori da nire lana hortara dedikatzen naiz, baina hortaz aparte hainbeste aldatzen da gure bizitza, edo aldatu daiteke gure bizitza, gure burua ezagutzen hasten garenetik, zeia inkonstienteki egite ditugun gauzak beste alde batera pasatzen dira, konstienteago gera, gure burua zaindu dezakegu bestera batera, ez diogu bestei eskatzen hainbeste, edo eskatzen diogu behaiek aldigutena eman, eta gure burua ere kokatzen dugu hor. Espektatiba horiek realistagoak izaten dira, ez? Eta askotan gure burua zaintzeko aukera gehiago dakagu, ze errealistagaren hortik ez gera pasako, ez? Eta nire lagunari bere bizitza soluzionatzen lagunduko diot. Bueno,
Hori da espektatiba bat oso ez realista dena. Esan dezake nire laguna ez dago momentu gona pasatzen, niri asko afektatzen dit horrek, eta hor kolokatuko naiz, saldudan moduan, ez? Horretan laguntzen digun prozesua da autoesagutza, prozesua da, eta prozesu hitzak esan nahi du ez dela egun batetik bestera, baizik eta gutxienak egiten den zerbait da, momentu oso politak egon daitezkena barrua, baina oso gogorrak ere bai, horrek ez du esan nahi txarra denik, baizik eta, batzutan kateatuta dakagula informazioa, eta bizipen, mingarriak ditugula, eta horiek batzutan behar dute deseraiki eta iraki realitate ezberdina. Badona iritsi dira amaikak. Bai, badakit, ipuntxo bat dena ekarri dizuet, gauza gehiago, beraz, beste momentu batean. Beste baterako utziko dugu, ze agur esan behar dizugu, ze azkeneko ordua ezagutera joan behar du. Eskerrik asko, Dona. Zuei, hurrengo arte. Like a lost balloon, rising up through the Eta gu esan bezala, bagoaz azken ordua ezagutzera, Oñatz Aizpururen eskutik egunon, Oñatz. Egunon, bai, Goiuri, egunon entzule guztiak. Momentu honetan korrika, dakizuenez, Arabako lurretan da. Urizarratik Armentierako bentetarako bidean da korrika, Araban sartu delako gaur, eta itzordu nagusiena akaso Gasteizen gaur arratsalde iluntze partean egingo duen sartu irtena. Jarraituko dugu bidea egiten, zuei eskertuek zarete gure bidea. Urizarratik Armentierako bentetarako bidean daude, 925 kilometroan Basauri herriak honetan testigoa zer esango izuegu 12 bat lagun daudela, errepidea utxutxik eta dena beraientzat giroa lagun, eguraldia lagun, postasuna nagusia asteburuaren ondoren gaurrera. Trebiñun zehar ere, Trebiñun ere, Euskara, Trebiñun ere, Bueno, hortxe beraz, esandakoa, 12etan egingo dugula konexioa Garazi Castaño lankiderekin, furgonetan bertan dagoelako lekua bera ikusiz, beraz, azken orduko hori 12etan ekarriko dugu berriz ere. Bestalde dakizuenez, Katalunian hauteskunde dituzte, aurreratu egin dituzte, RC-ek ezin izan ditulako aurrekontuak onartu, eta horren ikusteke dago norra aurkeztuko den norren izenean, hain zuzen, ostegunean, Katalunia iparraldean egiteko den konferentzian, erabakiko du edo iragarriko du Carles Puigdemontek Junts per Katen presidente gai izango den ala ez. Elna herriko udalan egingo du alderdiak konferentzia bilera eta maiatzaren 12ko hautagaitzara aurkeztuko ote den iragarriko du bertan, arratsaldean, egun horretan. Beraz, aurreikuspena betetzen badira, baliteke Espainiako Kongresuan amnistia legea maiatzaren amaieran edota ekainaren hasieran onartuta egotea, hala horrek ekarriko luke Puigdemonten kontrako atxilotzea egindua erretiratzea eta Katalunia hegoaldera itzuli ahal izatea. Aurkezte erabakiko balu, maiatzaren 12ko hauteskunde kanpainan ezingo luke egon, baina epaiek aintzat hartuta inbestidura eztabaidan Bartzelonan egon daiteke, beti ere amnistia legea aplikatu behar duten epaileek, erabaki horrek baldintzatuko baitu guztia. Pasaden astean, Aragonesek hauteskundeak aurreratzea erabaki ondotik, Gonzalo Boye Puigdemonten abokatuak esan zuen, baiez Kataluniara itzultzeko prest dagoela naiz eta epaileek atxilotzea agindua emateko arriskua egon. PSC-ren eta RC-ren aurrean Junts per Katen hautagai izatea Puigdemont alternatiba ezin hobea dela defendatu du azken orduetan, Jordi Turulek alderdi horretako idazkari nagusiak. Azkenik esan, atzokoan Donostian, Palestina kulturatik ekipen egin ondoren, genozidioaren kontrako mobilizazioak izan ondoren, berarekin jarraitzen duela Israelgo armadak, azken ordua da, Gazako Al-Shifa ospitalea zerrendako garrantzitsuena setiatuta duela eta erasotzen ari dela tankeak eta frankotiratzaileak erabiltzen ari da Israel horretarako barruan 30.000 bat lagun daudela dirudi, Gazako osasun ministeritzak salatu egin du, ez dela lehen aldia egiten dutela hori, azaroan ere gauza bera egin zutela eta 100 lagun hil zituela Israelek tartean milaka zauritu, gaixo ebakuatzeko agindua eman zuten, sendagileak atxilotu egin zituzten, zuzendaria bera ere atzeman egin zuten. Beraz, esandakoa, Israelgo egoerak, Gazako egoerak, bere horretan jarraitzen duela. Hauxe kontatzeko genuena Goiuri, zuena da hitza. Eskerrik asko Oñatz, gero gehiago esan bezala guk aurrera egin behar dugu, hementxe Olatz Salvadorren gelditu hor entzuten.
Batez bihurtzera lo ezinak nagi. Une oro zentzugabekeriak egiten ari da, hiltzeko mehatxua eginez, eta esekutatu egingo zuken norbaitek eragotzi izanez balio. Hitz horiekin salatu zituen 1657an Maria Gregoria de Ibargüenek, Bilboko bizilagunak, Baltasar de Balsarratekin ezkondu zenean jasandako tratu txarrak. Barrezin giraran basordeka. Irakurri dudan esaldi hau, berez gaztelaniaz eta garai hartako arau ortografikoekin idatzita dagoena, euskal emakumea indarkeriaren eta tratu txarren aurrean liburuan irakurri daiteke. Izan ere, Nerejone Intxaustegik, historian eta zuzenbidean doktoreak, lan berri hau plazaratu du duela hilabete baino gutxiago. Liburu honetan, euskal emakumeek 16 eta 17 mendeetako eskontzetan jasandako tratu txarren deskripzioak eta egoerak jasotzen dira. Horren inguruan hitz egiteko eta honi buruz gehiago jakiteko, Nerejonerekin, idazlearekin egongo gara. Egunon, Nerejone? Bai, egunon. Zer moduz gauden ere? Bueno, ondo, posik, zuekin hemen egoteagatik, eskerrik asko gonbidapenagatik. Bueno, indarkeria matxista eta aro modernoa, bi kontzeptu horiek aipatu ditugu, baina konta iguzu pixkat, gehiago zertan datzan proiektu hau? Bai, bueno, nik historia asko maite dut eta batez ere, bueno, 16-18 mendeak, horiek dira aro modernoak, garai hartan hori errege-erregina katolikoak, Amerikara heldu zirenean eta garai horri buruz. Beti irakurtzen dut, eta, dokumentu ugari irakurri ondoren, ea garai hartan, egondako violentzia, indarkeria, bortzakeriak eta kontzeptu hori buruz irakurtzeko gogoa sartu zitzaidan, eta, horrela hasi nintzen, gai horri buruz irakurtzen. Eta ikerketa prozesua, suposatzen dut ez dela erreza izango, nola izan duzu sarbidea hasieran irakurri dugun salaketa horien moduko dokumentuak lortzeko? Bai, alde batetik justu zuk esandakoa, garai hartako gaztelanian idatzita dauden dokumentuak dira, orduan letra tipo desberdina, hizkuntza, hizkera, forma desberdina dute, eta beti dokumentu guztiak gazteleraz idatzita daude, eta dokumentuak, erakunde publikoek dituzten eraikuntzetan daude. Hemen, Bizkaian, Gipuzkoan, Araban, Nafarroan, beti aldundiek edo parlamentuak, gobernuak kontrolatutako artxiboetan. Normalean erraza da sartzea, pertsona bakoitzak txartelarekin hori sartu daiteke, baina, klaro, gero, dokumentu horiek irakurri eta, klaro, ulertu behar dira. Hori ja askotan ez da erraza. Bueno, guazen liburuan mamian sartzera. Eta, logikoki, klaro. Kaixo, esan, galdetu. Ze ondori atera dituzu, hasi pizkate goitik esan da eta mamian sartu gabe, ze ondori atera dituzu? Zoritzarrez, garai hartan indarkeriak protagonismo handia zeukala. Dokumentuetan ikusten da indarkeria bizitzako arlo guztietan zegoela. Batez ere familia barne, baina bizilagunekin, lanean eta gaur egun baino presentzia handiagoa zeukala garai hartan. Irakurri dugun esaldian, eskonduta zegoen bikote baten testuinguruan kokatu behar dugu. Esan dezakegu historian zehar eskontza izan dela indarkeria matxistaren foku nagusienetako bat? Dokumentuek hori argi eta garbi uzten dute. Bai, familia barne indarkeria normaltzat hartzen zen, baina batez ere senar eta emakumen
artean, bikote baten artean, eskonduta. Zeuden bi pertsonen artean, indarkeria, zoritzarrez esaten dudan bezala, nahiko normala gai hartan. Eta liburuan desleialtasunei, infidelidadei buruz hitz dituzu, ze papera du horrek bai indarkerian? Bai, claro, dokumentu hauetan, claro, tribunaletara joaten ziren, gai hauei buruz hitz egiteko, eta senarrek, haien asalpenak ematen zituzten, dokumentu bat eta beste bat, eta dokumentu ugari irakurri ostean, ikusten, posible da ikustea, haien argudioetako bat dela, nere emakumea desleiala izan da, infidelitate bat egon da, eta hori egia ala ez, egia izan, hori ez du frogatzen, baina hori da berak erabilitako edo emandako arrazoia bere indarkeria justifikatzeko. Hortaz, desleialtasunari buruz baita ere dokumentuetan hitz egiten da. Eta dibortzioaren kontzeptuaren existentzia ezak, asko zailduko lituzke gauzak garai horretan, ezta? Claro, dibortzioa bai eta ez existitzen zen dinot. Gaur egun, guretzat, dibortzioa da, bikote batek, bikote bat ez dela berriro batera biziko, bata, eta besteak bere bizitza egingo dutela, garai hartan dibortzioa existitzen zen, baina ez da gaur egungoa bezala, zen bakarrik banaketa bat, batera ez zirela biziko, baina biak bizitzen ziren heinean, ezin ziren berriro ere eskondu. Eta adibidez, beste desberdintasun bat da, garai hartan aldi baterako dibortzioa zegoela, epaileak erabaki zezakela, 6, 8, 4 hilabetez urtez, bikote bat ezela batera egongo, eta gero berriro ere batera bizi behar zirela edo dibortzio iraunkorra, hau da, betirako. Eta kuriositate bezala, garai hartan, gotzainak, hau da, obispoak, haiek ematen zituzten dibortzioak. Ze, klaro, pertsonak elizan eskontzen ziren eta bakarrik elizak dibortzio hori eman zezakeen. Eta, gure kasuan, Kalahorra, hau esan behar dut, gure kasuan Kalahorra eta Iruñako gotzainak ziren. Donostian, Bilbon eta Gasteizen ez zeuden gotzainik, baizik eta Errioxan eta Nafarroan. Interesgarria datu hori. Eta esan duzunez, indarkeria zen bakarrik eskontzetan geratzen zeniden artean, eta bebai bizilagunak aipatzen dira, ezta? Bizilagunen artean gertatzen zen indarkeria matxista ere bai. Bai, hori, berriro esaten dudan bezala, dokumentuak irakurrita ikusten da, ia beti ez, baina ia beti, emakumeak biktimak zirela, familia, zenide artean, aita, neba, osaba, beti gizon batek. Adibidez, semeek amaren aurka egitea oso arraroa da. Hori dokumentuetan ez da ia inoiz aurkitzen. Eta bizilagunekin, ez dakit, eguneroko bizitzako arazoak zirela. Batez ere, eztabaida ugari, irainak, eta hemen dokumentuek erakusten digute emakumeek emakumeak aktiboak zirela, subjektu aktiboak baita ere indarkerian, ia beti biktimak ez zirela. Emakumeak emakumeen aurka. Eta beste gizonen aurka baita ere, baina irainak, batez ere, violentzia, indarkeri fisikoa, emakume bat indarkeri fisiko horretan aktiboa izatea esen oso normala. Batez ere, irainak eta abar beste emakume eta baita ere beste gizonen aurka. Baina batez ere familiatik kanpo. Familia barne emakume batek indarkeria erabiltzea esen oso normala. Batez ere bizilagunen aurka. Haze interesgarria horrelako lanak, nire Ione, horrelako bibliografia edukitzea eta aurre egiteko gaur egun feminismoa moda bat dela eta tratu txarren aurkako salaketa hauek eskutatik joan zaizkigula eta exagerazio bat direla eta
hori esaten duten entzat ikustea, ez 17. mendean begira hementxe gurean, Euskal Herrian, badaude hemen dokumentuak argudiatzen dutenak, adibidez emakume honek dibortzia eskatu zuela tratu txarren ondorioz, beraz, ez dela modu kontu bat, ez dela gaur egungo, batzuek saldu nahi duten genero ideologiak burua janda zauzkate, baizik eta hementxe daude frogak, eta hementxe erakutsi dezakegu sistematikoa izan dela emakumeren aurkako indarkeria eta mendeetan zer gertatu dela. Bai, bueno, nik 16, 17, 18 mendeak ikertzen ditut, baina ziur nago hau aurreko mendeetan baita ere gertatzen zela, eta zoritzarrez, bai, gaur egun baita ere gertatzen dela. Desberdintasunak daudenik, bai, egia da gaur egun salatzen dela indarkeria hori, ze iraganean normaltzat hartzen zen indarkeria, bortzakeria, gaur egun ja, beste jarrera bat dugu, eta behintzat, aldaketa bat egon da, aldaketa positibo bat. Eta batez ere nik uste dut baita ere, kritikak egiten direla, eta, ontzat ez da hartzen, emakumeek baita ere, beste, ez dakit, erabaki hartu aldituzte, dibortzioa dago eta ja gizon horrekin gehiago ez bizitzeko aukera dute, iraganean ezela gertatzen, baina ez moda bat, zoritzarrez, edo ez da, betidanik gertatu da. Eta, ulertu ezakegu garai hartako Euskal Herria gai honetan, gai honekin ikusita, ulertu ezakegu Euskal Herri hori tradizionaltzat? Hemen gertatzen zana, Europako beste txoko guztietan gertatzen zen. Horregatik, beste hizkuntzetan, hau dokumentuek ja hau ez digute esaten. Beste historialari batzuek idatzitakoa irakurri behar da, eta ikusten da, Europan, Amerikan eta abar, eta ez bakarrik, Europa zan, Europa kristaua, baina beste gizarte batzuetan, beste erlijio batzuekin baita ere indarkeri hori gertatzen zala. Orduan, tradizionala edo ez, beste gizarte mota bat zen, beste balore batzuekin, baina indarkeria hor zegoela, bai hemen, Bizkaian, Gipuzkoan, Araban, Nafarroan, Euskal Herrian, bai Italian, bai Suedian eta bai Argentina. Hori historiak argi usten digu. Eta, zuk uste duzu garai hartako idazki horiek, gaur egungo instituzioi eta gaur egungo politikariei, uste duzu referentzialtzat hartzen dutela, edo ez, eta uste duzu horren inguruan bebai, hartu beharko zutela referentzia moduan? Bai, nik uste dut historia horretarako dagoela. Ikusteko zer gertatu den, berriro ez errepikatzeko, eta gertatutakoa ea nola nahi erabaki batzuk hartuta ala ez, hori ekiditzeko. Claro, arazoa da, hori askotan, gai hauek, ez dakit, interesik ez duten ala ez, baina argi dago, iraganera begiratuta, ikusi daitekela zer gertatu den zerez, eta nola, behintzat, ekiditu. Ekiditzeko erabakiak hartu behar direla, nik hori argi uste dut, eta ea politikariek liburua irakurtzen duten edo horrelakoren bat, gazteko gertatutakoa eta moda bat ez dela, eta ea nola nahi egoera horrekin bukatzeko. Bera dugun. Bale, nire Jone Intxaustegi eskerrik asko, kontatu diguzun guztiatik, oso interesgarri eriutu zaigu, eta, hori da, eskerrik asko, eta hurrengo batera arte. Eskerrik asko, mi esker gonbidapenagatik, agur. Agur. Zure hitzak dira nire oroitzapenen helduleku. Zoriontasunetik gertu, baina azkenean bizitza
gaitz honetan, gau bakar pieta iunetan, nora ezean ikusten nauzunean, zaindu nazazu mila urtetan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ona aukera jalgia di euskaraz, laga erdara, bizi ganoraz. Ez egin galde guzen bat lagunote, irekin asko izan gaitezke. Itxasoan, uratarea, euskara ere. Armentiako bentetarako bidean da korrika, eta guk badaugu han inguruan laguntxo bat, eta berarik galdetu beharko diogu, zer moduz doan korrika, zer ikusi duen, aipatu dugu ez, egun hauetan gauza asko gertatu direla, korrikan. Gizon bat gurutzatu zela. Hasiera apur bat ikusi genuen streaming bidez eta pixka bat apoteosikoa izan zen, esan dugun adineko gizon bat kasik ere furgoneta eta lekukoaren artetik pasatzen hasi zen, eta lekukoa zeramaten bi pertsonek esango du ondo kudeatu zutela egoera, nolabait ere arku moduko bat eginda gainetik pasazute, gero ikusi genuen, Irunen bertan lekukoa zeraman pertsona batek ere kolpe handi xamar hartu zuela, espero ezagun ondo egote, amina hundirik ez izatea, eta gero 24 orduz geratzen ez den zerbait izan da normala da ez, anekdotak, bizipenak, une xelebreak, une kuriosoak gertatzea, baina tira, hori da korrika, azkenean 24 orduz Euskal Herrian barrena atzera eta aurrera dabilen lasterketa bat esan genezake, Iruñan larunbatean sekulako irudiek ikusi egin dituen, larunbat arratsaldean, gero duela orduete streamingan sartu eta zer da, eta 6-7 lagun, hortxe, Herrerako mendatean gora, alegin betean maldan gora, hori ere korrika da, asteburuan Nafarroa hegoaldean ere Riberen inguruan eta irudi ederrak ikusi ditugu, jende askorekin, irudi zoragarriak ikusten dizkigu, eta aurreko egunetan gertatu dena kontuen izan da, datozen egun hauetan gertatuko denaren irrikaz ere bai, ez? Oraindik lan erdiak ere ez ditu osatuko horrikak, oraindik asko geratzen da, herri asko daude, eta horrek ere neurri batean sortzen du, ez? Zure herrira amaiera aldera iritsiko baldin bada inbidia puntu bat ere izaten duzu, ez? Egun hauetan ikusten duzu, jende ari da gozatzen, eta tira, lasai, Euskal Herri guztian barrena dabil eta iritsiko da leku guztietara. Kantuta oiuak, jaso denok, eskuak. Antxe dabil lekukoaren atzetik gure lankide eta lagun June Romateti bargoren, beraz galdetu beharko digu, ea zer moduz dagoen. Egunon, June? Egunon. Zer moduz? Bai. Zer moduz zaude? Ondo. Ondo, nekatuta, oso nekatuta. Nekatuta. Sinistu egin bartzaio, Zuk goiuri esan duzu lekukoaren atzetik esan duzu nik uste laborategitik ies egitea bilela, korrikaren atzetik. Baliteke. Hori izan daiteke. A ber, ze giro daukazuan, June, nun zaude esatamentean Euskal Herriko ze puntutan dago une hauetan June Romatet Ibarguren? Ni Trebinun nao, Argantzongo karretera batean hemen pixkat galduta, 948 kilometro inguru horretan. Bai, hemen... Abandonatuta utzi zaituzte? Zaituzte? Hemen utzi naute? Ez gaude hemen gurezkuko kide batzu gabiltza hemen kilometro hartu behar dugu eta 948 kilometroan, eta badena prestatzen, pixkat gure ikurrak kolokatzen, korri nola egingo dugu, nol hartuko du lekukoa, eta hori dena prestatzen gabiltza. Hemen arazo bat, June, guk azkeneko ezakit 2-3 urtetan entzun zaitu esanez, belauna gaizki daukat, belauneko arazoak ditut, belauna moztu behar didate, eta hemen laborategian ez batek korrika egiten hasi zara? Bueno, egia esango dugu nik korri asko egiten ez naiz ari. Korrika jarraitzen ari naiz, baina txokoak harrapatzen ditut korri ez egin alizateko eta bideo onak harrapatzeko egia zat. Baina, bueno. Nola bizi garen, Sufritzen korrikak, gorra. Puntu bat ematen du, Ordu asko... Baina, egunero korrika egite hori ere, June, ez dakit, Esan nahi dut, gauza bada, noizbait
egin duzu korri, eta gero ja lanean korrika jarraitu behar duzu, baina egunero korrik ebiltze hori ere, ez dakit. Denentzako. Egia da, ikustea antolakuntzakoak furgonetara igotzen eta jisten eta korrika nola ibiltzen diren horrek enbidia ez ematen, baina adibidez Iruñan izan ginen estafeta kalean aurreko batean eta hor bai ematen zuen enbidia, inbeste jende artean korri egite horrek, baina bueno, ez izan genuen korri egit gure da ginen. Orain, June, zaudeten lekuan, gutxi gora bera, badago movimenturik, oraindik asko falta zaie horra iristeko, edo nola dator? Bai, oraindikan ordu bata inguruan pasatzen da hemendik berez, orduan gu goizetorrea dena ondo kolokatzeko, baditugu eta Ikurriña erraldoi bat eta Nafar bandera erraldoi bat, eta nun jarri dezakegun ikustea etorrera batez ere. Orduan, oraingoz, gu gabiltza hemen, kotxeren bat bueltaka, norbait pasatzen da ematen duela geratzeko intentzioarekin, baina oraingoz hemen ez dago ambiente askorik. Bueno, June, esan dugu, korrika ostegunean hasi zela, aipatu ditugu gor momentutxo batzuk sareetan eta ikusi ditugun une kuriosoak, anekdota kuriosoak, busti, venga, kontatu zerbait ola korrika underground edo infrakorrika hori gainontzeko ikustez duguna, kontatu zerbait? Bueno, ez dakit asko kontatzei dago, negia Iruñan jende asko harrapatu genuela, gu hainbat tokitan egon ginen eta puntu batetik bestera korrika ibili behar izan ginen, hor bai korri genula iristeko beste puntura korrika baino lehen, eta bat dino gehiago gurutzatu genituen, baina ja pasada, baina gure kilometroa zen, eta baten bat ez da bere kilometrora ondo iritsi, hori badakigu. Baina, bueno, hemen, nik esango nuke korri gehiago egiten dela, kanpotik lanean dabiltzan jendeak, eta beste kale batzuetatik korri kanpaina. Niri zeharo gustatzen zait, korrikaren aplikazioa badago, mugikorraren zat, eta hor ibilbideak eta agertzen dira, baina niri bereziki grazia egiten dit begiratzeak furgonetaren abiadurak, ez? Ze jartzen du batzuetan, Momentu honetan, 7 kilometro orduko jartzen du, eta perexia da ikustea nola eguneko orduaren arabera aldatzen joaten den abiadura hori, ze korrikan lehen ere mikrofonoak itzalitan genuzkanean aipatzen genuen, txoko batzuetan mantxo edo umetxo batek eman behar duelako lekukoa, edo agure batek eta erritma murriztu, eta gero gaua iristen da, eta batean segulako korrika saioak egin behar dira korrikan. Bai, eta gertatzen. Bai, esan June, esan. Barkatu, bai, eguraldiak ere asko eragiten dula esan egin dut, bueno, atzo gu Tuteran izan ginen, eta Tuteran izugarrizko beroa egiten zuen. Eta guk lekuko hartu genunean, bai, korrikatzi joan, baina poliki xamarjun bertzen ze benetan itogarria zen han korri egitea datza. June, gero beste ikusi dudana izan da asteburuan, hemen, Gipuzkoa eta Bizkaia aldetik edo, jende desente ibili dela Nafarroa hegoalde horretan, Herribera inguru horretan eta, jendeak uste dut, bati baina goi hori ikusi dizkio dalako, sare sozialetan eta, asteburu pasako plana egin dutela, korrikaren aitzekean, Nafarroa hegoaldera joan, ez? Bai, asko dira, Gipuzkoatik eta Bizkaitik, badoelako Herriberako herri batzuetan, gian kilometroak bete beharrak eta edo kariñoa dioten herri batzuk, eta orduan bertan hartze dute kilometroa hainbat tokitako jendeak, eta egia batzadidezuk Tuteran eman genien bertako jai batzordeari kilometroa, baina haiek Lezoko jai batzordeari eman zioten. Orduan badaude batzuk egun pasako bidaiak egiten dituztenak, eta zure herriko jendea topatu dezakezu batean zuzenekoan korrika, baina badaude ere asko egiten dutenak, korrika gustatzen zaioelako, kilometro horiek badaudelako kilometro batzuk gutxik, askotan Nafarroa oso hegoaldean edo eta iparraldean ere pasatzen da. Eta jendeak elkartasunatik hartzen ditugu kilometroak beste tokitan. Topatu zenuen Amaia Arresende egiluz atzo, ze Instagramek txibatu digu, bera ere, nahiz eta hemen Giputxia izan, Naparraldean zebilela korrika? Ez nun topatu, ikusi nun nik ere antzebilela, baina ni gure irudiak grabatu eta, nola, hauek aurrera jarritu zuten korrika, baina nik ezin nuen korri egin gure tokian gelditu nintzen gauza jasotzen, eta ez nun topatu, baina bai irudiak ikusi nintzen antzegoela. June, egunero jendea ikusten ari zara esan duzu, azue bezala korrika jarraitzen ari diren langile ezberdinak, korrikako furgonetetan dabiltzan lantaldeko kideak ere ikusten dituzu, ostegunean hasi zen, gaur astelena da, oraindik ere, indarrak fresko ongo dira, nabaritzen da, jendearen aurpegietan eta jada kilometroak aurrera doazela eta egunen zama hori nabaritzen da jendearen aurpegietan?
Nik uste bai nabaitzen dela, baina egia da, bueno, nik egunero topatzen dedan kotxea, da prentsako kotxea. Bertan daude, bueno, kotxe txuri batean doaz horre Arro Herriko pegatarekin, hainbat prentsa erabiderako jendea, eta hor dago adibidez ordoaz berriakoak, naizekoak, dena batera ari dira mugitzen, eta kilometro bakoitzean topatzen ditut, agurtzen haute, asko ezagutzen ditut, eta ikusten da nekatuta daudela, eta hiekin egon naiz hitz egiten, eta naberi da, nekea. Baina nik uste ilusioak eta ikusteak jendeak, korrika eta zepo zartzen duen jendeak, azkenean alaitasunakin egiten dutela lan hori, eta nekatuta baldin badaude ere, gu bezala, nekatuta baldin badaude ere, korrika iristen den momentuan, denon arpegian irreparrak daude. Eta igandean bai hona, June? Han bai ez? Bai. Han ja... Bai. Han bukatu eta han ja korrikak eta furgonetak aparkatu eta ospatu beharko duzu, ezta? Bai, ea gorputzak usten digun ospatzen, gu han izango gara, badaukagu kilometroa Baionan, eta horretaz gain Maio zubian egongo gea, gure ikurrekin Santiago zubian egin genuen bezala tunela sortzeko asmotan, eta horria bai ikurrak jaso, dena jaso, kamarak alde batera guzti, eta espero dugu ea festan pixkat murgiltzen gean. Opa, festa... Horrela esan da, ari gara esate jo, zela ordu bat. June, pena zipitzik ez diguzu ematen, horrela garbi esango dizugu, Osea, bazabiltzat Euskal Herrian barrena, euraldi zoragarria daukazue egun hauetan, beraz, horrela, biktimaren paperean eta ez jarri, gogorra izango da, noski, baina egunero gauza ezberdinak bizitze horrek ere, emango du indarrez, aurrera egiteko. Bai, ematen du, eta hori, ikusteak, azkenean batean ikusten dezula pasatzen, ez dakit, ume bat lekukoa eskuan, pozpozik, edo jendea bere animaliekin, hori asko egera ikusten, txakurrazko dabiltza korrikan ere, eta oso polita da azkenean. Egia da, zena pixka bat emango dizut, nire gorputzak ja ezin du gehiago, esan nahi dut, nire belaunak, ja esnatzen naiz, belauna handituarekin eta mindua. Baina, bueno, dagona da, eta hori banekien horrela izango zela, nirekin dakar botila bat urriztotzuarekin, bai egunean zerradateko eta bai belaunean jartzeko, beraz, bueno. Gero baiet moldatzen ere gara. Korrikaren falta somatu, amaitzen denean eta etxera irizen zarenean udalekoen amaiera bezala. Hori da, resaka emozional txiki hori utziko digula zango nuke, no? Emozionala bakarrik ez. June, bukatu aurretik, antolakuntza guzti dut egin duela, ez? Ohartarazpenen bat edo asteburuan jende asko ibili delako leku batzuetan, eta furgonetaren aurrean ibili dela jendea, eta ez dakit 3 pertsona furgonetak harrapatu ote zituen, eta uste dut deien bat egin duela, ez? Jende asko dagoen lekuetan, eta batez ere ilunpean, gauean, eta ikusteko moduan arropa argitsuekin, eta ikusteko moduan egoteko horrelako beste arazorik egon ez da. Ez dakit horren inguruan zerbe badakizun? Bai, ez hori da, eskatu dutena izan da, mesedez, ilunpetan goazenean joateko frontalekin edo kolore argitako arropekin, trafikoko txalekoekin edo joateko azkenean toki askotan ilunpetan doazte, baino karri bakarra dago irekita, eta besteak martxan jarraitzen du, orduan jende asko joaten da nahi gabe beste karrilera, eta, sustu horren bat egon izan da guk. Agoitzen egin genuen, geldialdi bat, eta goizik Gasteizera, Iruñara barkatu. Bidea egin genuen momentuan, aurreratu behar izan genuen korrika. Eta hor jendeak batzutan ez du begiratzen, eta emozioagatik, edo sartzen dira furgonetaren aurrean, edo ez dute begiratzen kotxeri datorren, eta hor kontu zibili behar da, badaude herri batzuk, irekita daudenak guztiz, eta autoak dabiltzara korrikaz gain. Eta, herri batzuetan itxita baldin badaude ere, beste batzuetan kontu zibili behar da, eta hori denentzat deigarria izan da bazpadareko abisu hori. Eskerrik asko, June, gurekin hementxe kafetxoa hartzagatik telefono bidez. Utziko zaitugu han berriro ere abandonatuta errepide bazterrean, eguzkipean, zu bakarrik, beraz, zer Julen? Esan duzun hori beste modu batera buelta mandeza joket? Zer? Ameketako ederra egingo dura June Romatetek Trebiñon. Amaiketakoa egongo aliz behintzat, mandarina pare bat jango ditut eta indar pixka bat hartuko dut korrika iristen deneako. Dron bidez kroketa batzuk bidaliko ditugu, iristen diren, zure gana? Mesedez, bidali baten bat, bai. Oi, gajoa, oi.
Pena hondirik ez diguzu ematen, June, esan dizugu lehen ere. Ne. Bale. Bueno, June, eskerrik asko eta ikusiko dugu elkar, noiz? Bihar? Ikusiko dugu elkar? Bale, ados. Orduan, bihar arte, June. Eta ondo pasa, korrikan. Bihar arte, ondo pasa. Agur. Aio. Lasai potegendoak eta esprinterrak Fudinero erdiero errelebozaleak eta gaukerrak Euskararen bizitzaren geroaren atzetik hau da gure maratoia Euskararen bizitzaren geroaren atzetik hau da gure arrazoia Aide korka Zankoa, aide korka, arraio pola, aide korka, dida korrika, aide korka, behonde gula. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donosti aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. I'm not getting over it. Darling, is it cool? From starving when it comes to this. I guess we're in. Harry Stylesen zinema abestia entzuten dugun bakoitzean, bueno, badakigu, zer datorren. Puri-purian saia, edo nonbaitetik atera den bezala, klikla saia, naiz eta izen ofiziala, puri-purian den. Eta dagoeneko txatean idatzi dute, ei, Imanol, eman gomendio honak, etxean nago eta asperduta. Ba horixe, gomendioak emango ditugu tarte honetan, puri-purian izena duen tarte honetan, telesaiak edo pelikulak astelenero egin ohi dugu. Azkeneko astelenetan pixka bat lanpetuta ibili gara eta ez ditugu gomendioak eman, baina gaur bai hemen gatoz, bakoitza bere gomendio edo anti-gomendioarekin. Egunon, Imanol? Egunon. Zer moduz? Ondo, zuek zen muz. Ondo, mentxe, prest, zuzara gure adituetan adituena, eta dakienari entzuteko prest. Hori da. Ba, nire proposamena, pelikulakin hasi baino lehenago, saio honen izen esan dezula dala puri-purian, ez? Ba, nire proposatzen dizuet ez izan bezala maripuri deitzea. Eskerrik asko entzuleok, bihar arte. Bordon, ongi etorri maripuri saiera. Imanolek badu joera bat dela bigarren kafeko sail guztiri izenak aldatzea. Gertatu zitzaigun doinuetatik aratago tarteari soinuetatik aratago izena jarri zion. Ez dago gaizki izena? Ez da sekzioaren izena, baina ez dago gaizki. Maripuri ez da sekzioaren izena. Baina izan zitekeen. Bai. Orduan, beraz, ongi etorri entzule maripuri saiera. Venga, maripuri. Bai, ez que gaurko saioa, da lehenengo aldie, Julen gurekin, bueno, nire gertu da hola, eta normalen nire txisteak pixkat diferido entzuten ditun bezala, eta komentatzen ditun bezala, ba gaur hurbil gauden hontan, gomendatzean ator, negu hurbilak.
Periodismo, eh? Bueno, loturak eze polita, bueno. Bueno, eta zer kontatuko diguzu negu hurbilak lanaren inguruan? Leizer ikusiko dugu trailerra, baina, bueno, aurreratu zerbait. Negu hurbilak da, negu kolektiboak zuzendutako film bat, dala lau mutila hauen lehenengo pelikula, dala Ekain Albite, Mikel Ibarguren, Nikolau Maiofre eta Adria Rokak zuzendutakoa. Eta kontatzen du ieslari baten historioa, Zubieta herria juten dala muga pasatzeko helburuakin, eta bertan pasatzen ditula egun eta asteak eta zehaztu gabeko denbora bat. Eta kontatzen du hori, islari baten historioa lehenengo pertsonan, eta itxaron aldi hoi, ez? Askotan, luzatzen dela behar dena baino gehiago, eta inoiz ez dakizula noiz bukatuko dan. Eta gaur kontan ekarri dizuet pelikula hau da lehenengo aldia ekartzen duten pelikula bat guandik zinen daola, esango nuke, guain arteko gehienak igual plataformetan ikusteko aukera zion, baino negu hurbilak guandik zinetan dao, zine oso gutxitan eta Euskal Herrin guandik badaude, baino hori, hemendik hori, baita luzatzen dizuet gonbita zinea juteko. Eta da proposamen oso ezberdin bat, oso pelikula autorala, eta lasaitasuna, eta denbora, eta isiltasunai garrantzia handia ematen diona. Ari gara hemen trailerra ikusten, ikusiti dugu momentuz mendiak, lainoak eta ardiak. Eta Jon Elazpiur igual trailerran ez da zaltzen, baina Jon Elazpiur da protagonista aktorea, eta gainontzeko lantalde artistikoa da osatuta ez aktorez. Ara? Diela, Ekainek beak bere garaien uste hemen izan zenutela, komentatzen duen bezala, pelikula sortzako garaien eukizutela ikertzeko denbora deixente Zubieta herrian bertan, eta bertako jendekin lotura binkulo hori sortu zuten, eta hainbestekoa izan zen, azkenen hartu zituzela bertako herritar, esango nuke lau o bost aktore, bost pertsona diela aktoretza lanak hartzen dituzenak, eta hori lanketa prozesu bat egon zen ensaiokin, eta pelikula bertan improvisaketak egin zituzten. Traileran ere ikusi dugu, entzun dugu, naiz eta Imanolek epatu duen bezala isiluneak garrantzia daukaten, beraz traileran ere isiluneak nabarmenak ziren, ikusi duguna da, giro grisa eta bi esaldi. Itxaron egin barko duzu, eta antzeko beste esaldi bat. Beraz, joan behar da, jakitun, ez dela akziozko pelikula bat. Ez da akziozko pelikula bat, pelikula erdian dago, pixkat, tensioa jartzen duen sekuentzia bat, baino, osotasunen da hori, oso kontemplatzailea, oso isiltasunek garrantzia handi ematen diona, eta hori itxaron aldi bat, azken baten. Guk kain hemen izan genuen, okerrez banago, crowdfunding bidez, pelikula egiteko dirua biltzen ari zirela, itxulapikoa plataformaren bidez esango nuke, eta orain ja ikusteko aukera dago, osatu dute, esan bezala, zinema aretoetan dago. Bai, Locarno film jaialdin aurkeztu zuten, eta guain zinetan, esango nuke guan dela pare bat aste edo hiru, estrenatu zutela zine aretoetan. Gaur bertan, norbaitek ikusi nahiko balu, gaur bertan, Azpeitiko Soreasu antzokian egongo dira, gaueko 9:00. Ze iraupen du gutxi bera? Ordu terdi. Onda, 9:00 jun eta bukatu eta lasai etxera hueltatuta goera joateko, aproposa. Nik ere badudala herri bat, funtzionariak konturatu dadin. Eta ze proposamen dauka hemen gure Julenek? Bani dokumental bat ekarri dizuet, asteburuan ikusi dudan dokumental bat, Amazon Prime plataforman ikusi dut, baina uste dut YouTubeen bertan ere ikusi litekela, 2020ko The Porter dokumentala da, eta gainetik azaltzeko kontatzen du Himalaian porteadore edo zamaketari modura ibili nahi duen gazte estatuatuar baten historia. Nathaniel James Menninger da gazte hori, eta erabakitzen du Himalaiara joan, Nepalera joan, eta porteadore modura ibili nahi duela. Itxuraz, erabat Nepaldarrei
dagokien edo egiten duten lana da, lana deitu baldin badakioke, eta orduan, berak zer egiten du, berak egiten duena da, haiek bezala lan egin nahi du, beraz, nepaliera hizkuntza ikasten du, haiek bezala jantzten da, haiek bezala egiten dulo, haiek bezala jaten du, ze horrere badago, arrakala nabarmen bat, orduan, bera iristen da Katmandura, eta Kumbu bailarako trekking noietako bat egiten du, ze azkenean porteador edo zamaketareik egiten dutena hori da ez, nolabait ere, bertara trekkinak egitera doazen turisten materiala hartu, edo haiek behar dute materiala hartu, eta mendian gora eramaten diete, esate baterako, Everest mendiaren oinarrizko kanpalekura, demagun. Orduan berak, 11 eguneko trekking bat egin behar du, eta beste 2 edo 3 zamaketari lagunduta, eta kontatzen doa, bidean gertatzen zaien guztia, ez? Alde batetik, sekulako zamak eraman behar dituzte, akaso 6 edo 8 motxila, mendiko 6 edo 8 motxila elkarren artean lotu, eta badauzkate horrelako buruan jartzen dituzten, ez dute motxila modura eramaten, baizik eta buruan jartzen dute pixuaren zamarik handiena edo nolabait esateko, eta horrela eramaten dituzte, eta gero, guk turistak ikusten ditugu, ez? Everesteko kanpaleku basean, oinarrizko kanpalekuan, kaso beraiek ere trekking egiten dute, baina ez daramate motxilarik edo ezer, edo helikopteroz doaz. Hauek berriz, bidean dauden herrisketan geratzen dira, eta beraien baldintzak eta lanerako baldintzak alde batetik ekonomikoki oso diru gutxi irabazten dute, eta bestetik, lotarako eta ez dauzkate behar bezalako lekuak, badaude etxe baten estalpe batean edo kasi ikulu moduko batean harri baten gainean plastiko batzu bota eta horrela egiten dute lo, ez daukate dutxatzeko aukerarik, arropaketare oso ez dakit oso nola esan hitza ateratzen aulak ez, esango nuke modu atera esateko, eta berak esperientzia horretan barneratu nahi du, eta hori da kontatzen duena, nolabait ere badagoela, ez, egiten duen kritika hori da, badagoela mendiarekin eta himalaiismoarekin loturiko turismo bat, baina horren azpian dagoena ere, turismo zoragarri eta marabilloso horren azpian dagoen alfombra altxeazkero, horrelako egoerak topatzen direla, porteatzaileen lana, eta garbi dagoena da, turismo horre jarraituko baldin badu, porteatzaileek ere jarraitu behar dutela, ze material hori guztia mendira eramateko bestela, ez dago biderik, eta hori da, nagusiki kontatzen duena, eta datu batzuk aipatzea aldera, berak 11 eguneko trekking bat egiten du, bertan 10 kilo galtzen ditu pixuz, eta esan duguna, 100 kiloko zamak eta garraiatzen ditu, beraz, ez da superprodukzio bat, ez da gutxiagorik ere, oso pelikula soila da, modu simplean egindakoa, baina kontatzen duen historiak, akaso, eramaten gaitu ez, hausnarketa bat egitera edo, zer ari den gertatzen inguru haietan, eta alde batetik turistak iritsi jarritzen dute, hor bada Lukla izeneko hiri bat, bertara aireportu txiki batekin eta Everest aldera eta joan nahi dutenek, bertara egiten dute bidaia, baina han hegazkinaren azpian gertatzen den guzti hori, eta erakusten etzegun hori guztiak ere, sortzen du zer esana, sortzen du hausnarketarako gaia, eskenean garatzen ari den turismo eredu hori, ez dakigu zenbateraino den jasangarria, eta batez ere, porteatzaile lanetan aritzen diren horiek, ez dira hortik bizi, segulako lanak, segulako ordu pila eta segulako arriskoak hartzen dituzte, baina ez die urte guztian bizitzeko lan ematen lan horrek. Eta non ikus dezakegu hau, Julen? Prime Videon dago, baina YouTubeen eta ere uste dut ikusteko moduan dagoela. Ados hortxe beste gomendioa. Eta Aritz, zer gomendatu behar diguzuzuk? Bueno, nik, aspaldi ikusi nuen pelikula bat ekarriko dizuet, baina oso pelikula ona da, niri asko gustatu zitzaidan, eta da The Englishman Who Went Up a Hill But Came Down a Mountain, el inglés que subió una colina y bajó una montaña, ¿no? Eta, pelikula hau Galesen kokatuko genuke, Galeseko herri txiki batean, Finongaur deitzen dena. Eta, hori, 1917an, bi kartografo ingles joaten dira Galeseko herri txiki honetara, mapa berri bat egiteko intentzioa daukatelako, eta, ikusten dutena da,
uste zuten, bueno, mendi bat, olakoa zen, esan mendia deitzen zala, bueno, toki bat, eta gero kontuatzen dira, ez dala mendi bat. Ez dala mendi bat, eta bada, herriarentzat arrotasun puntu bat daukala mendi horrek ez, badutelako inguruan dagoen mendirik altuena, eta orain heldu dira topografo hauek, eta diote, hau ez da mendi bat. Hau ez da mendi bat, eta deitzen diote Colina Hill, eta, bueno, herriko jendea aserretzen da, eta euren arrotasun horrek, bueno, egiten du antolakuntza prozesu bat, eta danak ideatzen dute plan berri bat, bueno, mendi hori, berriz mendia, izateko lortzeko. Eta, bueno, egiten dutena da, bi kartografo hori, azkenean, iaia, liatzen dituzte herrian geratzeko, eta egun batzuk geratzekoan herrian, eta, bueno, kartografoak bizitzen nahi diren bitartean, herria antolatzen da, eta hasten dira gauzak igotzen mendira. Bueno, kolina deitzen den horri, berriz mendi bat egiteko, falta zaiena dira 10 oin, uste dut ez dakitzen bat metro diren 10 oin, baina 20 oin. Ez da askorik izango, igual metro bat, metro eta erdi izango da, 20. Ez dauket ideiarik zen baden, begiratuko dugu. Baina gutxi izango da, eta azten dira herritik gauzak hartzen eta gora igotzen, lortzeko altuera hori igotzen duten. Eta, bueno, azkenean, kartografoak joango diren egun hortan, lortzen dute, bueno, uste dut. Spoilerra egin behar duzu? Ez dut spoilerrik. Ez dut spoilerrik egingo, bueno, azkenean, uste dut, bueno, ez dakit, berriz neurtuko dute eta ze gertatuko deno ez, bueno, nik ez dut goratzen, baina, bueno, oso polita da ikusten nola herri osoa antolatzen den, eta auzolanean, bueno, eramaten dituzten gauzak gora, eta plan bat antolatzen duten herri osoa, euren arrotasun puntu hori daukan simbolo bat defendatzeko, eta, bueno, nola komunitatea elkarlanean eraikitzen den, eta nola sortzen den, bueno, sentimendu hori, ezta? Zenbat oin izan duzu? 20 oin. Oin batek 30 zentimetro ditu. Orduan 20 oin? 6 metro. 6 metro. Ez? Ostras, badira 6 metro. Bueno, horregatik ibiltzen dira, ez? Herrikoak gora lurra ematen dute, zuaitz bat eramaten dute, denetarik egiten dute, lortzeko berriro, muin hori izan dadin mendi. 85koa da pelikula, baina esango nuke ondo heltzen diola denborari, batzuk segituan zarkitu egiten dira, telesail eta pelikula batzuk, baina honek esango nuke, bueno, nahiko ez dakit, atemporala dela, eta gaur egun disfrutatzeko moduko, eta gainera protagonistetako bat Hugh Grant da, beraz, zoragarri. Eta Tara Fitzgerald, bai dago aktore lanetan, así que, bueno, nahiko, bueno, jende garrantzitsua dago, egon zen, pelikula grabatzen. Nik ere gomendatuko dut, ze ez dut gomendiorek ekarri. Nik gaur antigomendioa ekarri dut. Zer iruditen zaizue? Erabaki dut, gaurko puri-purianen nik egin behar nuena zela ez gomendatu asteburuan ikusi dudan pelikula. Ze, benetan, denbora aurreztu nahi dizuet. Ze hater. Ez, ulertuko duzu. Pelikulak izena du Irish Wish. Irish Wish ezakiten entzun duzu, baina egun hauetan oso ezaguna egin da. Lindsay Lohanen Netflixeko pelikula berria delakoa. Zertan oinarritzen da? Bueno, Lindsay Lohan bada, New Yorkeko edo, bueno, hiri garrantzitsu bateko, argitaletxe bateko editorea. Eta maite minduta dago idazlearekin, argitaletxe hortako idazlearekin. Liburuaren aurkezpenaren egunean, idazlea maite mindu egiten da Lindsay Lohanen kuadrillako neska batekin. Orduan Lindsay triste dago, noski. Denbora pila bat idazle honekin lanean, eta elkarrekin orduak pasatzen, eta ez da usartu inoiz esatera, miren maite minduta nago, eta bada iritsi da laguna, eta maite mindu dira, eta orduan ezkondu egiten dira. Eta orduan Irlandara joaten dira denak, ezkontza ospatzera, eta Irlandara iristen direnean, esaten du, bueno, Lindsayk buelta bat ematen du menditik, eta topatzen du, ez dakit, izaki magiko bat, eta esaten dio, bueno, zer desiatzen duzu, nik zure desira horiek egi bihurtuko ditut. Eta orduan Lindsay Lohanek desiatzen du
Noski ez, normala den bezala zuri agertzen zaizu horrelako izaki mitologiko bat, ez magiko bat, eta esaten dizu nahi duzuna egi bihurtuko dela, eta nola 30 urteko emakume batzaren, noski ez duzu beste ezer nahi. Mutil bat. Mutil bat. Eta ez edozein mutil. Berak eskatzen du, ezkondu nahi duela, James Kennedyrekin dela, idazlearekin. Bera handago idazle horren ezkontzarako, baina berarekin ezkondu nahi du. Eta orduan hori eskatzen dio. Ez du eskatzen, ez dakit, gaztelu bat Irlandan, edo mundua bidaiatu eta zeharkatu alizatzea, edo bere hildako amonarekin hitz egitea, edo dirua. Ez, berak eskatzen duena da, gizon horrekin ezkondu nahi duela. Eta orduan, zer gertatzen da? Ba hori gertatzen dela. Bapatean mundua astindu egiten da, eta Lindsay dago ezkontzekotan idazle honekin. Zeiru iruditu zaizue, horrela kontatuta entzundakoa. Bueno, gehiago jakiteko integra pixa bagokat. Bai. Integra, esan dut. Integra, bai. Bueno, lasai, Manol, lasai. Batez jakiteko nola bukatzen den asunto guzti hau. Baina egia da, irakurketa horrekin ez dela oso... Baina, akaso ez gomendio, antigomendio izateak berak sortzen duia ikusteko interes minimo bat esaten duzu. Ez ume txiki izate. Hori egin, ez egin, berdina ez? Bai, batez, ja denok ados gaude, erabaki hori ez dela guztiz ona izan, baina ja puntu horta iritsita. Indiokerrek esan duz, ke pelikulon. Osa, indiokerri bai gustatzen zaio pelikula, Bueno, kontua da, Imanol pixka bat gehiago kontatuko izut, baina izut spoilerrik egingo, asteburu honetan estrainatu da, eta orduan berria da. Azkenen izango zean zu, gomendio guztitatik gehiena erakarri duna. Baliteke. Kontua da, mundu berri horretan esnatzen denean, eta ikusten duenean ezkontzera doala, James Kennedy honekin, topo egiten du argazkilari batekin. National Geographicerako lana egiten duen argazkilari batekin, eta badirudi feeling gehiago duela argazkilari horrekin idazlearekin baino. Baina berak eskatu duena da idazlearekin ezkontzea. Eta orduan gertatzen da hor nolabaiteko hiru pertsonen arteko maitasun historio bat horrela deitu... Ez dakit, horrela deitzea ere, bidezkoa denik, ze ez da maitasun historio bat hemen gertatzen dena. Baina da nire antigomendioa, ze niri horrelako pelikula tentelak gustatzen zaizkit. Batzuetan iruditzen zait ondo dagoela kontsumitzea ikusentzunezko batzuk ez pentsatzeko helburuarekin. Hau da, ez dut autorearen metafora ulertu nahi, ez dut denbora pasa nahi ikertzen historikoki hemengo honek zer esan nahi duen, batzuetan nahi duzuna da, telebista piztu zerbait jarri eta lasaitu eta ez pentsatu. Eta badaude pelikula onak horretarako, eta badaude pelikula txarrak horretarako, eta hau da pelikula txarra. Pena ematen dit, ze uste dut Lindsay Lohanek baduela gaitasuna antzesteko, eta aktore ona dela, eta berez ilusio egiten dit bere Hollywooderako itzulera honek, ze Lindsay oso famatu egin zen 2000ko, 80ko hamarkadan eta 2000ko hamarkadan, egin zituen Mean Girls edo 12 Londres Joa California, eta horrelako pelikulak, eta aktore ona da, eta orain bazegoen, ez? Bere Hollywoodeko itzulera horretan lanean, eta zaizen bat urteren ostean, bueltatu da horrelako pelikula kaskarrarekin. Eta orduan pena bat ematen du, duela hamarkada batzuk, mirentstua zen aktore batek, bere itzulera horrelako kaiskarra izateak, ez? Orduan nire antigomendioa da, etzazue ikusi Irish Wish, Netflixen dago, baina etzazue ikusi, ze ez du merezi. Orain spoilerra nahi dut, azkenean zeinekin eskontzen da, edo biekin eskontzen da. Baina esan duzu ez ikusteko. Ez. Eta izan bultzatzen ikusteko. Ari da pixka gertatzen hori esaten dizute gominola hori ez jan edo bertara ez joan, eta zuak gogoa bertara juteko, ez? Benetan txarra da pelikula, benetan gidoia ezin da ulertu, konbertsiazio oso arraroak dituzte, oso faltsua da dena, eta nahiz eta Irlanda zoragarria den, eta oso polita den, eta oso gaztelu interesgarriak agertzen diren, ez du merezi ez da horretarako. Zan nahi dut, ez da ere paisaiekin
paisaiekin gozatzeko. Indiokarre jarri du azkenen bere korrilako lagunakin ezkontzen da. Hori hoena izango lizeke. Hori ona litzateke. Nik esan dut ez dudala spoilerrik egin nahi, ostiralean estrenatu zelako eta Netflixen ikusi dago zelako eta agian entzuleren batek ikusi nahi duelako, baina aitortu behar dizuet, ezin dudala spoilerrik egin, ez dudalako, pelikula amaitu. Hain da txarra, Ikusteko goa jartzen ni... Genero ikuspuntutik egia da pixkat zalantzan jartzeko gauza asko daudela, baina, egia da goengoz... Ez que gainera genero ikuspegitik dena dauka, hau da, ezkontzarekin obsesionatuta dagoen emakume bat, naiz eta bere ibilbide profesionala eta duen, gero dauka noski bere amaginarrarekin gaizki ematen da, bere senarraren amarekin gaizki noski, senarraren ama da gaiztoa. Aita da hortik dagoen norbait, baina ez du garrantziarik. Dena da desastre bat. Beraz, hoxe gure eguneko antigomendioa, naiz eta hemengo mutil hirukote honek erabaki duen, ikusi nahi duela niri kontraria emateagatik, baina horrela, hizketan ari ginela, iritsi dira goizeko 12 eta guk agur esan behar diogu saioari. Julen, Imanol, Aritz? Aio. Urren arte. Urren arte gazek, bihar hementxe izango gara, 10:05, naiz irratean. Kid Kan and Bigarren Kafea.